Ongi etorri guztioi, Euskal Autonomia Erkidegoan greba zikloaren 3. eguna dute gaurkoa hezkuntza publikoan. Esteilas, Lab, ELA eta Komisiones Obrera sindikatuek deituta mobilizazio bateratua egin dute Donostian goizeko 11:00. Indarkeria matxistari dagokionez bi albiste, batetik Gasteizen gizon bat atxilotu dute bere bikotea eraso izanagatik eta bestetik Iruñerrian 24 urteko mutil bati 3 urteko kartzela zigorra ezarri diote adin txikiko bat eraso izanagatik. Bilbon Etxarri gaztetxearen itxieraren aurka protesta egin duten hainbat lagun atera dituzte osoko bilkuratik. Apirilaren 4ean hustuko dute Errekalde auzoko Etxarri gaztetxea. Auzoko 60 kolektibok baino gehiagok manifestu bat sinatu dute prozesua gelditzeko eskatuz. Hogei urteko ibilbidea ospatu du ETS musika taldeak Beken eskainetako 3 kontzerturekin. 45.000 lagun bildu ditu 3 egunez jai herrikoiak ardaz izan dituen ikuskizunean. Orain 2026an Madril eta Bartzelonan izango dira oholtza gainean bihotzen konkista ikuskizunarekin. 11 telebistako aktualitate saioan izan da Inigo Etxezarreta ETSeko abeslaria. Hogei urteko ibilbidea ospatu du ETS musika taldea arabarrak 3 kontzerturen bitartez. Bek aretoan, jai herrikoiak eta horien espiritua ardatz izanik 45.000 lagun bildu ditu 3 egunez. Jai erraldoi hau gauzatuta atxeden hartuko du orain taldeak. Atxedena bai, baina iragarri dute jada hurrengo kontzertua 2026an itzuliko da taldea. Inigo Etxezarreta, ongi etorri? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zurire 11 telebistan izatearren, askoren usteren kontrara esan bezala, ez da gaur bat, gero arte bat baizik? Bai, hasiera batetik esan genuen taldea, gelditza behar zuela, baina ez genuen esan amaierarik amaiera bat zela, ez? Egia da, orain dela urtebete zabaldu zela gizartean ETS utziko genuela, baina gu argi genuen gero arte bat izan behar zela eta lehen aldiz 20 urtetan udan ez genuela joko, ez? Eta hori da gertatuko dena. Orain bai urtebete hau pasatuta, pentsatuz zenbat denbora behar genuen pixkate indarrak hartzeko, pentsatu genuen urtebeteko margena koherentea zela gure bizitzakin eta horregatik hurrengo erronka hemendik urtebetera planteatu dugu. Indarrak hartzeko egin duzu lana ez baita makala, azkar batean gertatu da guztia gainera, 3 kontzertu erraldoiak egitea, baita itzulerako kontzertuen iragarpen eta baita salmenta ere, nola bizi duzu gertatutako guztia? Nik uste denbora behar dugula pixkate asimilatzeko, hausnartzeko, azkenen urtebeteko prestakuntza izan da, baina inoiz baino ez dakit energia, intentsitate eta maitasun gehien eman diogun proiektua izan da, 20 urte zure eskutik, eta nik uste dut oraindik ez dudala ulertu ezer, oso egun gutxi pasa dira, nik uste dut opor batzuk behar ditugula, espero hurrengo astean hartzea, deskantzatzea pixkatxo bat eta atzera begira gertatu den guztia asimilatzea, Momentuz, pixkatari gara, jarraitzen normaltasunarekin, baina denbora behar dugu. Eta zu, nola zodezu Inigo? Pixka negatuta. Pozik, baina negatuta, oso negatuta. Egia esan, justo heldu ginen, naizta denborarekin dena prestatu, beti azkenengo momentuko gauzak, hobekuntzak daude, improvisteak eta azkenean kontzertutara ongi heldu ginen, baina pixkate negatuta. Eta orduan, hainbesteko energia eta hainbeste jende, eta ez dauka jendea, ETS azken urtetan, plazetan jende asko izan du beti, baina olako emanaldi baten zaudenean, badakizu jendeari harrituko duzula eta nolabait guk saiatu gara zaintzen emanaldia hasieratik, eta asko lantzen. Eta orduan hori eszenario baten aurren edo gora baten aurrean kokatzen ginen, non presioa handiagoa zen, non jendean espektatibak ere, orduan ez dira izan kontzertu normalak, eta horrez gain kontzeptu bati heldu diogu, herriko jaiak,
lehenengo aldiz ere kontakizun bat genuen eskuartean, narratiba batekin, kontzeptu batekin eta zailagoa zen, ez? Orduan, bueno, gauza asko gertatu dira, pozik, baina aldi berean nago oso nekatuta. Eta, bueno, azkenengo kontzertuaren ostean, zer sentitu zenuen? Azkenengo kanta abestu? Bueno, azkenengo kanta abestu eta gainera lagun bat agertu zen buru handi batek, bueno, sorpresa bat eman zidaten lagunek, eta kontzertu hau gertu zen, egon nintzen, igual 20 minutu negarrez, jo nintzen bakarrik hor sala batera eta nola baiteko bakea ere sentitu nuen. Pozik, pixkat ere harro neure buruarekin, nekatuta, eta gau horretan ere, ospatzeko aukera izan genuen, justo larun batean azkeneko egunean etorri zen familia guztia, lagun guztiak, eta gero bertan ospatzeko festa moduko bat antolatu genuen, eta hori, hainbeste hilabete zaintzen egon ondoren, egun horretan, maltzurkerien bat egin genuen, ez? Ospakizunen ostean, atsedena dator, fase berri bat dator, bai zuretzat, da baita taldearentzat ere, 20 urte eta kontzertu erraldoi hauen ostean, beharrezko atsedena dela esan genezake? Bai, aldi berean, ni normalean atxeden hartzen dudanez, saiatzen ez konposatzen eta ideia da abesti berriak sortzea, gauza berriak ateratzen joatea, eta ez guztiz ez gelditzea, argi eta garbi, ez gulanean jarraituko dugu, baina urtero, ez dakit 50 kontzertu ematen genituen, eta urtean genekien ez dela horrela izango, ez? Beti ETS-ren kontzertu gainera gainera Euskal Herrian izan dira, herriko jaietan, eta urtean ez ditugu kontzertuak emango udan herriko jaietan, konpromesuren bat daukagu kanpoan, aurretik editzartutakoa, baina oso gutxi izango dira, eta taldea ia guztiz geldirik egongo da. Baina aldi berean, hori, gogoekin gauza berriak sortzeko eta idazten berriro hasteko. Gauza berriak sortzeko, espero ez dugun zerbait egiteko asmoa duzu? Ez, ETS beti evoluzionatzen ari da, diskotik diskora saiatzen gara pixkatxo bat ere modernizatzen, bai soinuak, bai eguneko musika estilotara ohitzen, niri ere asko gustatzen zaizkialako gaur egun eta beti aldaketa gustatzen zaizkit, eta erronkak ez, ETS eskarroketik aldatu egin, eskarroka jotzetik asko aldendu da, eta azkeneko diskotan gehienetan azkeneko diskoak guztiak erronkak izan ziren, ez, bolero bat ateratzea, edo rumba bat, edo reggaetoi bat, edo balada bat, azkenen erronkak dira, baina ni horrela, musika horrela ikusten dut, ez, ni ez zait gustatzen estilo batekin ezkontzea edo, eta imaginatzen dut hurrengo diskoan ere, gauza berriak etorriko direla, batzuk baditut buruan, oraindik landu gabeak, baina bai, alde batetik gustatuko litzaiake abesti mota estilo desberdin jatek eta berria jorratzea, eta gero bestalde, hori emanaldien aldetik zer berria egitea, ez hor aipatu dugu Madrila joango gara hurrengo urtean, Bihotzen konkista izenpean, argi daukagu hemen herriko jaien kontzeptu hori mantendu nahi dugula eta euskal identitatea eta kultura hemendik atera, ez, pixkatxo bat ere mapan jartzeko. Orduan, hortxe Madrila da Bartzelona, Madril agortu ziren 3 ordutan eta Bartzelona, sarrera asko saldu dira. Eta hori ere erronka bat da, ez, alde batetik konposaketa, baina gero bestalde emanaldi hauek ere prestatzea eta jendeari eskaintzea berriro esperientzi bat, ez. Gauzatxo pila bat, datorren urteari begira, aipatu duzu herriko jaiak izango direla ere ardatza bai Madril, bai Bartzelonako kontzertu? Beste programazio batekin, baina inspirazioa edo ez dakit identitatea hortik etorriko da. Eta agian bertan abesti berriak ere entzuteko aukera izango dugu? Bueno, izan daiteke. Ikusiko dugu, Goiz da, oraindik disko berririk konposatu gabe dagoelako. Ideia izan daiteke abesti berriak ateratzea, inkluso disko berri bat eta bertan jotzea kantu horiek, ez? Eta hori, abesti horiek sartzea emanaldiaren kontzeptu berri horretan, ez? Emanaldia esan duzu, beste hainbat mediotan izango dela ikuskizun ikaragarri bat, ez dela kontzertu bat izango. Esan genezake agian egin berri dituzunaren antzekoa izango dela edo beste ideia bat? Ez, inspirazioa hortik etorriko da. Esan nahi dute argi daukat ETS-ren abesti ez gain beste elementu batzu ez aberastu behar dugula
kontzertua azkenen esperientzia bat delako. ETS-en kontzertu normal bat ikusteko jendeak badauka aukera, herriko jaietan ikusteko, baina olako ja arena batera edo estadio batera joten zarenean jendeak gehiago espero du. Orduan alde batetik beken nolabait apostu handia zegoen ere arlo audiovisualean, atzeko pantailekin eta hori. Eta imaginatzen dut horren evoluzio bat egingo dugula, eta oraindik ere espektakuloa saiatuko garela handitzen. Hala ere, ja bakarrik Euskal Herritik kanpo horrelako emanaldi bat planteatzea, jendeari, jendeak beste modu batean biziko du ez, nik gogoratzen dut orain dela pare bat urte Madrila joan ginenean, bertan bizi izan genuen energia, jendeak kanpora joten denean sentitzen da euskaldunagoa oraindik ez. Orduan, ez dakiten Madrileko, Movistararen aritzen da orain, Wizzing Centerren gertatuko dena, badakit izugarri izango dela eta Bartzelonan ere ez. Emanaldi handiak izango dira, beketik hartutako ideia askorekin, baina esan bezala beste, segurazki abesti berri batzuekin, eta sorpresa berri batzuekin, eta kolaboratzaile berri batzuekin. Jende askok ikusi nahi zaituzte oraingoan ere, azkar batean agortu bai dira Madrileko sarrerak eta orain Bartzelona ere iragarri duzue, baina Bartzelonarako oraindik badira, ez? Bai, hori da, bai, Madrilako gure ideia zen bakarrik Madrila joatea, baina ordu batzutan bukatu zirenez eta bigarren datarik Madrilen egin ez genuenez, egin nahi ez genuenez, larun batean izan, beste aukera zen igandean jartzea eta, badakite jende asko mugituko dela, ez? Orduan, Bartzelonan pentsatu genuen, eta uste dut Palau Sant Jordira joatea, zuek pentsak Kataluniako talde asko ez direla joaten bertara, eta gu hemendik euskalduna joango garela, nolabait Bartzelona ere konkistatzera, bihotza konkistatzera, modu pazifiko batean, baina aldi berean gure nortasuna Katalunian ere jartzera, ez? Eta azaltzera eta zabaltzera. Orduan, bai, Bartzelonako kontzertua eta Madrilekoak izango dira bakarrak, esan nahi dute bihotzen konkista gehiagorik ez da egongo, bi emanaldi bakarrik egongo dira, Madril da Bartzelona, eta gero hemen Euskal Herrian emanaldi hori ez da errepikatuko. Argi daukagu, beken ostean, bek baino 20 urte zure eskutiken emanaldia, baino emanaldia handiago bat egiteko kanpoan egin nahi genuela, arrazoi horregatik, ez hemen egitea berriro bek batzuk edo ez darena batzuk. Zakituzun motivazioa desberdina zela eta orain, uste dut ere balio handiago bat emanaldi ogula gure kulturari zabaltzen baldin bagenuen, ez? Eta aprobetxatu dugu pixkate momentua. Hala ere badira kontrako iritzia izan dutenak, sozialetan adibidez zabaldu dira mezu pila bat, bai kontzertu motagatik, bai hau gauzatzeko erabakitako tokia, datak, esan bezala badu helburu bat, finean. Hombre, karo duela helburu bat. Nik uste ETS-ek hemen Euskal Herrian 500 kontzertu eman dituela, uste dute argi daukagula ETS bertako talde bat dela, eta bertan jarraitu nahi dugula, eta gure 110 kontzertuak hemen eman nahi ditugula, ez? Baina aldi berean pentsatu behar dugu ez garela uarte bat, eta gure identitatea eta gure hizkuntza ere errespetu bat behar duela munduan, eta kasu honetan badaukagula aukera ondo pasatzeko eta gure hizkuntza zabaltzeko, ez? Kasu honetan bi kontzertu bakarrik izango dira, ez dut uste zer gertatuko denik kanpoan bi kontzertu egiteagatik, ETS bertako talde bat da, eta beti ere hemen izango dugu bihotza eta gure kokalekua eta gure hizkuntzan abesteko autua daukagu, orduan hau da bakarrik ez garelako uarte bat eta gizarte globalizatu batean bizi garela eta uste dut badala momentua gure hizkuntzari balio bat emateko hemendik kanpo ere, ez. Bai, eta iritziak iritzi lan pila baduzue aurrera begira, nahiz eta orain atseden hartuko duzuen. Esan bezala, atseden hartuko duzu orain, aste honetan, datorren asteetan, zer egingo duzu? Aste honetan, kau, zuek pentsa, Madrilekoa pasatu ezten, Bartzelonakoa orain etorri dela eta badakit egun batzuk tokatu behar zaizkidala guztiari forma emateko eta promo pixka bat egiteko. Hala ere, espero dut urrengo astetik aurrera oporrak hartzea. Lasaitasuna dator orduan orain, etapa berri honetan sorte ona opari dizugu Hamaika telebistatik, sorte ona opari dizugu. Bada ikusentzulei, lagunei, taldeari, familiari, helarazeneko zenioke mezurik? Bueno, Jan barkatu, esan nahiko bazenu, hor duzu kamara.
Bueno, eskerrak eman, 20 urte hauetan gure ondoan egotegatik, taldea azteagatik, eta Bartzelonan egongo gara. Madrilen jaukerarik ez dago, eta benetan Bartzelonan gertatuko dena zeozer berezia izango da, gure kultura, gure hizkuntza, gure nortasuna, gure identitatea munduan kokatuko dugu, zabalduko dugu, eta zeozer berezia izango da, bek baino gehiago. Ea horrela den ikusiko dugu aurrerago. Azkenik, jolas bat egingo dugu, nik hitz bat esango dizut, eta zuk burura etortzen zaizu lehenengo hitza esan behar diazu, bai? Prest? Venga, ba. Inigo. Orain nekatuta. Ekora. Ekora bihotza. Euskara. Euskara autua. Eta Antón Sarmiento. Antón Sarmiento... Zer da, gauza asko da Antón Sarmiento. Bizitzaren zutabea, orain. Ba, horrela bai, amaituko dugu elkarrizketa, mila esker Inigo Etxezarreta. Ni esker, konbiatena gara. Gai, zera bat aldatuz, ziruagin landatu dituzte Altzon, Gipuzkoako Armarrian ageri diren oroigarri gisa. Adixetasunei. Gipuzkoako Armarrian ageri diren 3 aginen oroigarri gisa agin bana landatu dute Xabier Ezeizabarrena Batzar Nagusietako lehendakariak, Eider Mendoza diputatu nagusiak eta Xabier Olano Altzoko alkateak. Hori izan da, Ipuzkoa izena idatzirik ageri den 1025 urteko agiria gorde duen herriari Batzar Nagusiek egindako oparia. Xabier Ezeizabarrenak adierazi du zuhaitzek iraupena, politikaren helburua eta askatasuna iradokitzen dituztela, eta ezinbestekoa dela gogoan izatea 1000 urteko historia honetan Gipuzkoak herri ikuspegia duela eta Euskadiko parte dela bere borondatez. Euskararen defentsaren alde egin du, esanez, Euskara gurea dela antzinako Gipuzkoarrena zen bezala eta gure ondorengoi utzi nahi diegulako beste ezerrek ez bezala elkar ezagutzen eta batzen gaituena, gure hizkuntza zahar eta berria, Euskara. Batzar Nagusiek Altzoko herriari Aiako harritik, Erniotik eta Aralartik ekarritako 3 aginak oparitzean nabarmendu du Xabier Olanok Altzoko alkateak. Era berean gaineratu du landatutako 3 aginak Nafar eta Gipuzkoarren harreman naturalen lekuko izango direla. Izan ere, Altzotik abiatu eta Nafarroako azkaratera doan mendibidearen albotan 100 agin topa daitezke eta ohartarazi du hoiek guztiak mendez mende izan diren harremanen lekuko dotoreak direla, Artadi, Pagadi eta Aristiekin batera. Eider Mendozak diputatu nagusiak berretsi du munduan zehar individualismoa eta kontsumismoa hedatzen ari den bitartean eurek kontrako norabidean eragin nahi dutela. Hortaz, agin hauek landatuz Gipuzkoarren eta Euskal Herritarren komunitate balioak indartu nahi dituztela. Mundura zabalik bai baina euskal sustraiak zainduz eta indartuz aurrera egin nahi dutela jakinaraziz. 1000 urte betetzen direlako aurten lehenengo aldiz Ipuzkoa hitzaren aipua eskuizkru baten agertu zela edo islatu zela. Eta guk aipu hori baliatu nahi dugu komunitatearen balioak indarrean jartzeko edo balioa emateko eta indartzeko etorkizunera begira ere. Txalaparta soinuarekin girotu dute ospakizuna Juan Mari Beltranek eta Aitor Beltranek. Batzar Nagusietako buruarekin batera egon dira Zelai Amenabarro, Jesus Zaballos eta Jorge Mota. Alderdi guztietako batzarkideak ere bertaratu dira. Foru Aldundiaren ordezkaritza ere izan da ospakizunean. Hain zuzen, Mendoza diputatu nagusiak eta Foru Gobernuko 4 diputatuk osatu dute. Langileen aldarriei dagokionez 4 hilabeteko grebari amaiera eman diote Anbisako arreta zerbitzuetako langileek akordioa sinatu dute ostegun goizean eta eskatzen zituzten aldarrikapen guztietan hobekuntzak lortu dituzte. Akordioa lortu dute Anbisako arreta zerbitzuan 4 hilabeteko grebaren ondoren. Izan ere, erabiltzaientzako zuzeneko arretako 5 langileak greban egon dira, euren hitzetan, Anbisak eta Gasteizko udalak ezarritako prekarietate egoera salatu eta lan eta bizi baldintzak duintzeko. Ela sindikatuak jakinarazi duenez, ostegun goizean sinatu dute akordioa Gasteizko prekorren egoitzan. Greban aldarrikatzen ziren puntu guztietan hobekuntzak lortu dituztela jakinarazi dute. Aurten, 19% soldata igoera izango dute langileek eta eskatzen zuten bezala, lanaldi ordu gehiago egitea ere lortuko dute. Hain zuzen, egunean 6 ordu lan egitetik 7 ordu lan egitera pasako dira. Aldaketa honek, euren iritziz, herritarrei zerbitzu hobea ematea ahalbidetuko du.
Subrogazio eskubidea bermatzea zen Anbizako arreta zerbitzuko langileen beste aldarrikapen bat. Sindikatuak azaldutakoaren arabera, sinatutako akordioan kontratuetan aldaketak eginda subrogazio eskubidea bermatuko da. Era berean, zerbitzuko langile guztiek aldi baterako ezintasun osagarri guztiak 100% kobratuko dituztela ohartarazi duelak. Sindikatuak 4 hilabeteko grebaren balorazioa egin du, esanez, 5 langilek borroka zaila eta eredugarria eraman dutela aurrera. Gaineratu du, mobilizazio eta greba dinamikek hasiera batean ezinezkoak diruditen aldarrikapenak lortzea ahalbidetzen dutela. Bide horretan, herritarrentzako zerbitzu publiko hobeago baten alde borrokan jarraituko dutela jakinarazi dute. Agur esango die Txilmafia taldeak Oltzai, azken kontzertua emango du Txilmafia taldeak ostiral honetan Beken, eta agurra izpide hartuta taldekidekin elkartu da Amaika Telebista. Ikusi. Ostiral honetan Txilmafiak agur esango die agertokiei Bilboko Beken eskainiko duen agur eta ore kontzertuarekin. Hainbat urteetako ibilbidearen ondoren eta Euskal Herriko musika estenan arrasto sakona utzi ondoren, taldeak bere zikloa itxiko du historikoa izango den ekitaldi berezi batekin. Azken kontzertu hau ere bakanagoa egiten duena bertaratuko diren gonbidatu berezien kopuru handia da. Ia 10 orduko festa handi bat izanen da. Bengo, Jofe, Tok, Latxama eta bestelako gonbidatuekin. Agurra eta bestelako kontua hitz egiteko, Flako Fonki eta Tuli bezala ezagunak direnak, bere ibilbideko unerik esanguratsuenak errepasatu dituzte, baita bere musikak komunitatean duen eragina, eta azken agur honek bere jarraitzaile leialentzat esan nahi duena ere. Niri egien sound system bat, Que de arroyo Txilmafia baino lehen, o sea, como Txilmafia... Bai, Txilmafia zenean, pero... Ya, cuando no... Ez egonean deus ere kaleratua ez deus. Ya, igual zen, esto nahi zen, Zubiazpian, arrazoiko Bai. Zubiazpian, ja, hostia, dizen kurioso, bai. Bai. Niri hori. Eta Meimon eta Niko ezaki zergatik. Ja. No sé por qué. Zuri? A ver, ni egon pentsatzen batez ere, rollo, hasi ginean, igual... Jondenean rollo Kilikiren etxean, Mobiok eta Kiliki... Bai. Eta rollo atera barren honen gaztaren arruntaren koplak, no seke, gure fumadekin, ahi, que estaba gundera irurak bizka bat, ahi un poco tilintalan. Joder, tilintalan. Eta, ez dakit. Bai, eta nire etxean ere pandemia horre... Hostia. Es que, gauza asko igual ezin ditugula esan, lo guapo de la historia, ¿no? Ja, bai. Ezin daitek erran. Ez dakit. Hori gutxi gora, bera, ez tampoco... Postasuna, erokeriak, de todo un poco, de todo. O sea, nire ez daukagula rollo lorpen... Ez dago helburu konkreturik tampoco, osea... Ez da helburu, ez da lorpen konkretu haundi bat. Osea, ni uste dut proiektu osoa ja izan dela lorpen haundi bat nik uste. Osea, rollo de, en su conjunto. Como... bere hasierarekin, bere desarrollo eta bukaerarekin. Bai. Ez, rollo, hasi ginenean, eta lortu genuenan bioi bat bizi. Urduri. Bai, urduri. Bai. Zeratik? Bai, no sé. Urduri. Bai, Pero normala da, uste dut, Ez televidente eso. Osa, ni ez da urduri, verdad. Ez? Ez que ez dut pentsatzen rollo, ostiralean, ja, Ja, behin... iristear dagoenean ja jarri baina urduri, nik uste, baina... Ja, bai, ni batez ere da... Nik zarantzak ditu dalako rollo, porque... Osa, gonbidatu asko daude, gauza asko daude, eta izanen kontzertu arrunt bat, sabes? Ja, a ber, nire filosofia da pizkat... A ber, ongi aterako dela fijo, bai, baina urduri nago, osa, ez nago rollo kezkaturik. Ja, Baina urduri, bai. Batek edaki. Osa, oraingoz esango dugu, hilko garela pa toda la vida. Bai. Eta gero, etorkizunean, ikusiko dugu, jo que se. Dirurik gabe geratzen garen, etc. Osa, ez dakit, baina... Nire esango nuke hilko garela. Bai. Osa, bueno, hil ez. Espero dut. Transformatu du. Bai. Osa, baina bai, osa, benetako itxiera bat da. Bai, ere da. Kaos edo lako zer. Locura, hermano. Locura! No, ez dakit. Ez que oso zaila da, hitz bakar batean
Kaos. Bueno, ni ez dakit hau lotxagarriena denala ez, baina mungian eman genuen kontzertu bat, ez dut beten zela rollo, ez dakit izan zen ustaiak 16an edo hola, justo San Ferminak eta gero, edo lako zerbait, ez dakit gogoratzen konkretu pilori izan zen, baina, bueno, con una resaca de copón guztio. Eta eman genuen, sentitu nuen auzo lotxa bat, hori kontzertu da mierda du, zegoen jende pillo bat, ez dakit zenba jende zegoen, jende pillo bat, ez dut genuen rollo gure kontzertu txarrenetariko bat jartu. Eta hori, zeu maz, derrizaz un poco, bai. Eta pozgarriena, esan duzu, barregarriena. Portaventurara joan ginen. Hori izan zen bastante guapo. Bai. Eta ginen bagenuk un rollo kontzertua Barcelona, eta erabakik egin jotea Portaventura. Bai. Zen egin guapo, la verdad. Bai. Baina, bueno, seguro egon direla barregarriak. Bai, barregarriagoak, bai, baina eski orain burura etorri zaitu. Zaragozan erosi genituenen Stalinen kamiseta eta etorrenako gauzak da estuvo gracioso. Ba, esan gurekin ni San Ferminetan eman genuena. Lehenko gurean Bartzelonan eman genuenan. Ja, bai, eski justu hori erran genuen, Bartzelonako oso guapo. Aietako bat edo, Amore bietan, gure ziken nigo, graz dut hori bietan bide bat. Bergarako gaztetxean. Ba, hori ez. Justo momentu hortan mare, ni burutik, como la mierda, txabar. Ja, niko oso ondo pasan edo, justo. Hostia, muy gracioso. Ba, izango nuke hori, lehenko gurean Bartzelonan eman genuena, San Ferminetakoa. Eta, bueno, Amore bietako gaztetxean eman genuena, nire bai, okat. Segoratzen naiz hori, ez dugu nukaga monitoreak, rollo entzuteko eszenariotik gure musika eta orduan eman genuen kontzertu osoa publikoarekin eta hola. Eta izan zen nahi goratzen, Gazte arruntaren kopla. No va a fallar. No va a fallar. Fijo, vamos. Arrotxapea, vamos. Barkatu, tampoco falla. No va a fallar, mereziote joko dugu, segurazki. Bai, ziurreni. Bai, yo que sé, clásico. Ez ditugu hainbeste abesti como para decidir. Joko dugu gure repertorio guztia para ahí fuera. Bai. A ver, cerramos. Va, y de miseria falta da, jode, las guapas. Ya bestioen da, baina. Horiek ez ditugu joko. Joder. Eta, bueno, gutxo la bera horiek. Osa, nik uste joko dugula... Ba, honen pena ematen dit, Ja, eta zikatrizare bai zan, kreso na bestia. Ja, tío. Bueno, ya que sé. Eta papirena bai azkenean? Ez uste. Ez? Vale. Bueno, igual intro bezala, ¿no? Edo outro bezala. Bai, me he pegado muchos palos por... Dar tiros. Bai. Biak batera, nik biak batera. Biak batera. Nik nostalgiko nago, baina baitu alagoak bukatzeko, ja. Osa, ez gaizki rollo de... Azkenean, baina bai. Osa, ni alde batetik hori. Osa, badukatu rollo gogoak bukatzeko. Zatik, osa, ilusioa edo egiten dit rollo, ja aztea beste etapa bat nire bizitzan, rollo, movida berriakin eta ja, como, bueno, ya está. Baina, gero beste aldetik esaten dut, hostia, hau izan da... Eta ia urte bete dara magula rollo erraten, utzi behar dugu, baina ez dugu utzi horren, eta orduan, ja, ez como, oza, egia den. Biak batera gutxi gara, nik uste, guztion partetik. Ez du eroso zauden outfit bat, osea, erran dut, hemen non hartzen da, edo zein jainzkera mota. Ez dizute sarrera ukatuko rollo txandalarekin entortzagatik, edo trajearekin entortzagatik. Pues hori. Kaixo ikusle, ostiranean itxorango zaituztegu... Bai. Beken? Eta na, ongi pasa, disfrutatu gure... Bai, gure... Eriotzaz. Eta, oso ongi pasa gero parrandan ere, bai. Baina, eta ondo pasatu gabe. Hori Besterik ez gure aldetik, Mirua taldeak Tokekin batera kaleratu berri duen abestiarekin agurtuko gara gaurkoan. Ongi izan. Taizerdiaren gazia, argitara zugandenak bezala itzatera. Ziurtzik igaratuko zaigula dena. Itxuzatoz nigana, ibegiak estalitan, ikus dezaket soilik, zure edertasuna zatika. Maleta hartu, etxea ustu, playlist bat egin didazu, argazki
hasi eta urrundik entzuten zait. Elkarri begira, lau begi eder dira. Elkarri begira,